Euskaraldiaren lehen edizioak irudi eder ugari utzi zituen Aiaraldean. 100 lagun batu ziren Euskararen aldeko 11 eguneko maratoira. Eta ekimenaren bigarren edizioa ez da gutxiagorako izango. Azaroaren 20tik abenduaren 4 egingo dugu oraingoan ariketa. Aurreko edizioan bezala, 2 rol egongo dira. Ahobiziena eta belarri prestena. Belarri presta banaiz, hauxe da egingo dudana. Euskaraz dakiten guztiei, niri euskaraz egitea eskatuko diet 15 egunez. Eta nik momentuaren arabera erabakiko dut euskaraz erantzun edo ez. Ahobizia banaiz ordea, euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz soilik aritzeko konpromisoa hartuko dut 15 egunez. Ezagun edo ez ezagunekin. Edonon eta edonoiz. Batzuetan, solaskideek erdaraz erantzunarren. Aurtengo berrikuntza ariguneak izango dira. Baina zer dira ariguneak? Euskaraz lasai aritzeko guneak izango dira. 2 arigune mota egongo dira. Barne ariguneak eta kanpo ariguneak. Barne ariguneak ohiko funtzionamendudun taldeak izango dira. Hala nola, kirol taldeak, asanbladak, lantaldeak, 2 baldintza bete beharko dituzte. Bertako kide guztiek euskara ulertzea eta kideen 80 gutxienez ahobizi edo belarri prest moduan parte hartzeko prest egotea. Kanpo ariguneak aldiz, entitate eta herritarren arteko harreman espazioetan sortuko dira. Harreragune horietan, beti egongo da belarri prest edo ahobizia den kideren bat gutxienez. Herritarraren hizkuntza aukera bermatzeko. Baina nola eman behar da izena? Arigune bezala izena emateko? Azkar jokatu behar da. Irailaren 27an amaituko baita horretarako epea. Irailaren 24tik aurrera aldiz, ahobizi edo belarri prest gisa apuntatzeko aukera zabalduko da. Horretarako, 2 modu egongo dira. euskaraldia.eus atarira jotzea edo herrietako batzordeekin harremanetan jartzea. Euskaraldian zehar erabiltzeko txapak aldiz, beranduago banatuko dira, herrietako batzordeen eskutik. Edozein zalantza izatekotan, 6 8 8 7 8 4 6 2 9 telefonora deitu daiteke. Zeren zain zaude, animatu aurten ere, ariketa erraldoi honetan aktiboki parte hartzera. Zure zain gaituzu.